Zoasepejeko bikideak gira hasi ginoen 2013an, irailan, formakuntzaren barne, ezagutu ginen Bartzelonan, beraz, dantzako formakuntzan. Eta ideia izan zen, denak elkartzea kurtsoetatik landa, eta bakoitzak proposatzea bere lana, bere gorputzan zuen mugimendua, eta zergatik ez kreazio batekin bukatzeko. Yo soy Alice Sorin y bueno, solo para volver a hablar de la primera pieza que hemos hecho de Zoashepet, se le llamaba Somos Capaces y era una pieza de danza contemporánea y también idioma de signos, porque yo en Francia he hecho una pequeña formación de idioma de signos, entonces hemos intentado como desarrollar esta historia y trabajar, como mezclar las dos cosas. Publikoarekin ahemanean sartzeko ere, divak gira, gauza biziki superficial bat sortzeko gogoa dugu, justuki progresio horren ulertarazteko, hastapenean dena alai, dena poz, dena polit, eta azkenean gure xapel hori kentzean, erakusten dugun hor garen. Xapel horrek du pixkat ematen ditugun maskara den simbolika, eta bigarren irakurtzeko manera da pertsona baten baitan zenbat aldez berdin ditugun. Ez gira egun guziz alai, ez gira egun guziz triste, izaten algira pozik, gaizto, hainbat gauza.